Bueno, egun guztioi, nahikoren programaren pizkat azalpen txiki bat egingo dugu, eta gero ia sartuko gara pizkat Izaskunek azaldu duen programa horretan. Igual komentatuko dizuet, eskerrik asko. Karpetan, honez gero igual dokumentazioa pizkat behiratu duzue, aurkituko dezue folleto hau danok ero gehienok ezagutuko dezuena, suposatzen dut, ale bat, baina baditugu ale gehio mai gainean, nahi baduzue gero hartzeko eskolarako, edo, en fin, beste lankide batzuei eramateko, eta hori dana. Eta gero, dakazuei, jardunaldi honen programa, Izaskunek aipatu ditu zea batzuk, berak esandako azgain, izango dugu bait, ez da entzuten. Bueno. Bueno, ikusten dezu etxean bezala gaudela, protokolo gehiegiri gabe, eta lasaitze egiten danok, osea, que hortik ere berdin konfiantza guztiakin itzegin, galdetu, goiz osoan zehar, eta parte hartu tranquil-tranquil. Bueno, programa ikusten dezu zehaztuta, bai lehenengo zea ekarpena, Amparorena izango dala, eta gero bigarrena izango da Maribel Pizarrorena. Nahiko programa bibidar izan da, ebaluatuta kanpotik. Euskal Herriko Unibertsitateko departamentu batek egin zion nolabait ebaluaketa kanpotik. Barruko funtzionamentua beti ebaluatzen dugu guk, zuek, irakasleok, jardunaldi hau bezala egiten ditugu mintegi guztiak, erabiltzen egiten zuen material guztiak, hiru hilabetero eta bar, beti egiten ditugu ebaluaketak eta jasotzen ditugu eta bar, baina bi momentutan, 15 urte hauetan, bi momentutan, kanpoko ebaluaketa bat egin zan, eta bi ebaluaketa horien burua Maribel Pizarro izan zan, eta berak gaur ekarriko digu, pizkat horren oroimena edo lortu zien, ikusi zien emaitzen laburpentxo bat. Dana ezin da azaldu, txostenak zabala direlako, baina bai informazio bat pizka laburtuta. Hori ikusi ondoren, atxeden bat ikuko dugu, eta atxedenaren ostean, mainguruak jarri dugu, baina nahi dugu esan, bueno, elkarrizketak edo solasaldiak, eta izango ditugu bi. Batetik, berritzeguneko bi aholkulari egongo dira, Gernikako berritzegunekoa eta Irungo berritzegunekoak, beraien programa ezagutu izan dute, etorri izan dira alako jardunaldi eta mintegitara, beraien erreferentea, beraiek erreferentea dien eskola batzuk programa erabili dute eta orduan pizkat jarraitu izan dute programa hori eta ze maitzak edo, en fin, nola eskola horietan nola funtzionatzen duen dabar, eta bueno, ba hori izango dugu pizkat berritzeguneen ikuspegia. Eta gero, beste mainguru bat, edo beste solasaldi bat, bi eskolekin egingo dugu, gehi hemen zaudeten, hemen gauden guztiok. Horretarako programan bi eskolen izena datoz, gero komentatuko dugu, atzo bertan batek esan zigula, bueno, pues, gaixotasuna zirela, eta ordezkapenak zezaila diren dano dakigu eskoletan batzutan ezinezkoa gertatzen dela etortzea, eta ezin izan dute etorri, baina gaur ona printzipio zentzutera besterik gabe etorri beste eskola batek, ba, esan digu baiet, animatuko dela, eta egongo dela hemen gurekin, eta bi eskola horiek bat izango da pizkat hasieratik kasi-kasi izana, ibilbide pizkat luzeago daukana programanekin, eta bigarrena berriz, lehengo urtean programa ezagutzen hasi izana, eta lehengo probak egiten, eta ikasturte honetan ja buru belarri zertuko gana programarekin, eta beraiek bakarrik egingo dutena da kontatu beraien esperientzia, zailtasunak, lorpenak, zergatik egin duten apostua programaren gatik, ze espero dute, ze lortu duten, zer ez duten lortu, eta hortik ere, beste hemen zaudeten beste asko ere programa, eskola asko ere programa erabiltzen egin zaeten ez, pues, eta besteo, pues, galdetu, jakiteko, ezagutzeko pizkat eskolen ikuspuntu hori. Eta, bueno, bukatzeko, ba, beste, zea, lujo txiki badaukau, ikusten dezu, gaur gauza asko ditugula, aber ordutegi aldegun mantendu, ba, bueno, Virginia Imaz etorriko da, eta egingo digu, bere bukaera, bere konklusioak, edo bere zeak. Esan behar dizuen neurri handi batean, gaur hemen dauden pertsona guztiak, pues, nahiko programarekin harreman handia izan dutela.
Ez Virginia Imaz, bere garaian hainbat saio berezi egin zituen eskoletan, herri-herri, familiekin, umeekin, programaren astapenetan, eskolen topaketetan, bueno, gero komentatuko dugu, eta berdin, ba, berritzegunetako bi aholkulari hauek, Amparo Bera, izan dela 15 urte hauetan ia-ia amapuntakoa programarena, eta bar. Baina, bueno, hortaz aparte, daude hemen direlako pertsona batzuk eskidetza ondo ezagutzen dutenak, eskola askotan ibili direnak, talde, ikastalde, familia askokin ibili direnak, eta zer esan badutenak, gaurko egoeraz, eta hemendik aurrera zer. Hori izango litzake, lehen Izaskunek esaten zuen, hausnarketaren helburua. Bueno, batzutan, haukenduko, asmatzen badut, batzuetan, programa, ba, honezkero badakizue, material batzu daudela, eta bar, hemen ordenatzen da pizka ziklo bakoitza eta ziklo bakoitzaren barruan ze materiala dagoen, gero azalduko izue pizkat, baina programa lehen Izaskunek esaten zuen bezala bereziki zarete irakasleak eta ikasleak. Eta nola gero materialaz eta paperetaz eta ebaluaketa eta nola aipatuko ditugun, pues lehengo igual ekarri ditugu ikasleak. Motza da, baina argazki batzuekin, ez dakita hotzarena, haber ondo doan, eh? Badakizue, gauza hau gero, momentu. Musika bai, baina, zin momentu bat. Baietz, non dago baietz hemen, entera rekomendada, ez? A ver, horrela.
Bueno. Oraino pizkat ekarri nahi izan duguna. Irudi horiek orain dela bi urtekoak, bi ikasturtekoak edo horrela dira. Aurrekoa ez, bat aurreragokoak. Eskola berai ebiaritako hausak. Ikusi dezuenez, momentu batzutan agertu izan dire ikasleak nahiko material jolas batzukin eta ba, lanean. Berdintasunaren oka ikusten zen asko. Eta horietako material batek izen hori du, berdintasunaren oka, tablero oka berde hori ikusi dana. Baina ikusi duzuenez, hortik atera da, kalera, gurasoen gana, herrira, martxoaren 8a dela, ez dakiz zer dela, esan nahi da, nahiko programa tresna bat izan nahi du, ez da helburua. Helburua da eskidetza, helburua da berdintasunerako heziketa. Eta hori ez da bukatzen nahiko programan, eta nahiko programa erabiliz. Askoz gauza gehiago egin behar dira eskoletan, eta plano diferenteetan. Eta eskolatik kanpo bai, kalean, herrian, auzoan, baina nahiko bai izan daiteke puntu hon bat hasteko, material tresna hon bat hasteko, hasteko gelan, hasteko umeekin. Urte osoan zehar sistematikoki izasunek esaten zuen bezala, astero, titularri gabe eta kamarari gabe eta zehari gabe, baina eskolan lan egiten den moduan lan egiteko eta lantzeko. Eta gero horrek ematen ditu azkenean, bere fruitua, bere loreak, bere kalera ateatzen da, nolabait patiora, lehengo eskolaren patiora ateatzen da askotan, eta gero inkluso auzora, edo herrira, edo dana dalakora. Berez, garbi daukagu tresna badala beste helburu bat lortzeko eta beste bide bat egiteko. Tresna hori aldan eta hoberena izan nahi dugu eta legin du gara egiten, baina horrela ulertu behar da eta horrela erabili behar da. Eta zentzu horretan eskola askok, esperientzia diferentea dituzuen nahikorekin, moldatu egin dezuelako pizkat zeuen programazioetara, zeuen egoeretara, bai gelan, bai auzoan, bai inguruan, bueno, ba, hori da, programa malgu bat, tresna, material da zea batzuk ematen dituna, mila urte batzu daukan ez, nire garaian ikasi noen buruz, dadme un punto de apoyo eta pa poner la palanca ero y mover el mundo, ez? Pero hace falta un punto de apoyo. Bueno, pues batzutan nahiko izan daiteke punto de apoyo hori, izan daiteke sarrera hori benetan mugitzen, gauzak mugitzen hasteko. Eta alde horretatik, bat dator guztiz eta gehigarria da, ba ez dakit, eskolan ari bazarete egiten, eskidetzaren ikuspuntutik diagnostikoa, plana, jolaslekuen erabilaren azterketa, materiala edo kurrikulunen azterketa, bueno, eta hain bat gauza didez gero Anparok eta komentatuko dituna, eta bere testuan irakurri ditzazkegunak, guztiz lotuta, guztiz bat dator guzti horrekin. Baina izan daiteke neskamutilekin eta inkluso familiekin lanean hasteko tresna hon bat. Hori nahi dute izan jolas hauek. Gehienak jolasa direlako, mai jolasak ulertzen da. Hemen gero ikusi dituzue beste jolas batzuk, kanpoko jolasak, globuekin, ez dakiz zer, pankartak, bestea dala, bueno, beste zea bada. Nahiko materiala ludikoa eta jolasa direla esaten dugunean, esan nahi dugu mailan edo ordenagailuan gero izango gain izango dudan bezala, jolasteko materiala direla. Bueno, datuak, pizkate, hau, atzo izan genuen egun pizkateroa, eta izaskunek eman dituen datuei, gehitu behar diegu nolabait, aurten, ikasturte ontarako izena eman duten eskola berriak nolabait. Orduan, hemen dakazute, presentazio hau inprimatuta duzue, ponentzia guztiak inprimatuta dituzue karpetak. Bueno, ba, lehen izaskunek eman dituen datuak pizka gora egin dute aurten eskola berri batzuk eta horrela ditugulako. Programa hasi zen, 5., 6. mailako materiala egiten, aurretik Emakundek beste programa eta beste gauza asko landuta zitulako bigarren hezkuntzan, eta hor detektatu zalako, ikusi zen, beharra lehenago hasteko nolabait. Eta ez etxoiteko, hor nerabean edo gazte garai horretan ja agertzen zian portaerak, zailtasunak, eta bar,
lehenagotik zetozela, eta lehenago nola baita errotik edo erroan landu behar zirela. Torregatik hasi izan bosgarri zegarren mailan, gero hirugarren laugarren mailan, eta juzan garatzen urte batzuetan, hori ikusten dituzen urte batzuetan, 2012 arte, juzan garatzen materialak urte horietan landu eta etorri zian eskolekin, irakaslekin gero aztertuz, erabaki zer aldatu, zer ez aldatu, eta horria bukatu zen, eta hortik aurrera maila guztitako materiala dago, eta azken bi ikasturtean egindana izan da digitalizatu guzti hori. Numeroetan, lehen numeroak izaskunek eman ditu, hemen dituzu ia gehituta aurten adibidez beste 11 ikastetxe berri, programa ezagutzen ez dutenak, eta programa ezagutu eta lanean hasiko direnak ditugula, horre suposatzen ditu ia beste 800 ikasle gehiago, ikasturte honetan, mailaz maila lanean arituko direnak. Hortaz, gauza bat, lehengo bidali zanean deialdia ikasturte bukaren oporra horretik, nolabait, udako oporren horretik, eta gero, agertzen zen pe muga bezala irailaren 17. Uste genuen, jardunaldi hau egin ondoren, mintegiak segituan egingo genitula, gero egonda arazoa lekuak eta datak eta betetzeko, eta mintegiak azkenean hasiko dira urriaren 9. Berez, orain arte, hemen zaudeten batzuk, edo beste batzuk hemen ez daudenak, baina nahi badizu ero informazioa pasa edo hau edo beste, urriaren 5 bitartean oraindik garaiz zaudete, edo daude, galdetzeko, informazioa eskatzeko, eta izena emateko eta ikasturte honetan ere, pues, taldean sartu eta talde, lan talde horretan parte hartzen. Materiala jaso, materiala ezagutu, aholkularitza jaso, beste eskola guztiekin konpartitu egiten dana, hori izaten da prozesu. Hiru ziklotan dago banatuta eta eratuta. Lehenengo bigarren, hirugarren, laugarren eta ziklo bakoitzean dauka idea nagusi bat edo ardatz nagusi bat eta ardatz nagusi hori berdintasunaren ikuspuntutik aztertzen da eta lantzen da. Eta da hemen ikusten duzuen hau, dana inprimatuta dagoenez ez gara geratuko orain hau dana azaltzen. Bakoitza, idea bakoitza hori ziklo bakoitzekoa zatitzen da, ero programatzen da 6 unitatetan, 6 unitate didaktiko. 3 ikasturte bakoitzeko, lehenengo mailarako 3, bigarren mailarako 3, hirugarren mailarako 3, pentsatuz, 3 hilabete edo laneko edo eskolan izate ditugula, eta 3 hileko bakoitzeko, ba, unitate bat. Eta unitate horre barruan, materialak. Hemen ikusten duzue, ze unitate diran, eta ze gaia edo ze izen burua duten unitate horiek ziklo bakoitzean. Bai? Eta gero, horren barruan, unitate bakoitzaren barruan, dago nahia dira materialak. Eta material horiek zintzu diren, azkar-azkar bakarrik erakutsiko dizueten. Hori dana, laburtuta eta ordenatuta nolabait hemen dago, baina garatuta, eskura, inungo pasaitzi gabe eta ezer gabe, dago Emakunderek webean. Erabilera librerako, Emakunde weben barruan, proiektuak nahiko, eta nahiko, menuan nahiko, eta nahiko barruan unitate didaktikoak. Eta hor, lehenengo zikloa, bigarren zikloa, eta ziklo bakoitzean unitateak, eta nahi baduzu esartu, ikusi, egin dezake zuen, bueno, eta erabili, egin dezake edonor. Bai eskolan, bai eskolatik kanpo, bai zabal-zabali dago. Ze eskintzen du nahiko programak? Ba, laguntza bat eta akompainamiento bat material horiek erabiltzerakoan. Talde lan bat. Parte hartzen duten eskolekin eta gurekin, ba, iruilearen hasieran halako jardunaldi bat egin eta gero mailaz mailako mintegi bat egin behar dan lana lehenengo guk egiteko, irakasleok egiteko. Berez, iruilebete bakoitzak dauka struktura bat, errepikatzen dena beti. Lehenengo gure formakuntza, nola baita esateko, guk materialak ezagutu eta materialak erabilita bar, hori izaten da, eta gero ja bakoitzak lana egiten du bere eskolan, bakoitza bere lana egiten du bere eskolan, bere ikasleekin eta bar, eta familiekin ere bai, bueno, hau dana mintegietan, dana saltzen da, dana komentatzen dugu, dana partekatzen dugu, eta juten gara bidea elkarrekin egiten. Sartzen garanean web horretan unitate bakoitzean,
beti aurkituko dugu lehenengo gida bat, guretzat, irakasleentzat, hau, zer da unitate hau, zertaz, zein da gaia, zein da ikuspegia, berdintasunaren ikuspegia zein da, eta zintzu dira materialak lan egiteko. Eta material bakoitzen zer egin dezaket. Bueno, ba, horrela klikatuz, gida, eta gero materialak. Lehenengo zikloan adibidez, ipuin batzuk daude, bideo batzuk, ipuin batzuk dituzue, materialaia digitalizatuta dagoena, hizkuntzak ere bereiztuta daude, zar daiteke erderara, ero zar daiteke euskerara, eta erabilerara guztitakoak izaten nahi dira. Zerbait esategatik, inkluso eskola batzuk, ari dira erabiltzen erderazko ipuin hauek, de ereduan, eskola euskaldunak izan da, gaztelera lantzeko. Eta ez erabiltzearen beste material batzuk gustatzen ez aizkiena, erderazkoak, eta ari dira adibidez ipuin hauekin lan egiten, eta zera, eta... Oda, ja bakoitzak hor bilatzen du, berari zer datorkio hobeto, nola erabili, bueno, eta bar, eta bar. Eta gero daude, esaten genuna, mai moduko jokoak, kartak, loteria, dominoa, zea, partxisa, oka, bueno, alako jolas asko era guztitakoak, rol jolasak edo rolak egiteko gidoiak, bueno, ba, ordenagailuz orain, lehen, alako tapa kaja handi batzuk eta hemen argazkian agertzen dira taperra handi hauetan egoten zen materiala. Bueno, material hori horrela fisikoa ia agortu zen. Nahi bada zerbait imprimitu webean PDF guztia daude eta imprimatu daiteke paperean nahi dana, baina berez oain dana dago ordenagailuz lantzeko eta erabiltzeko. Ordenagailuz esaten dugunean, esan nahi dugu baita ere arbela digitalean. De hecho, esperientzia azken bi urte hauetan digitalizatzen jungaran einean, izan da lehengo eta bigarren zikloan, lehengo mailatik laugarren maila bitartean horrela, gehienetan arbela digitalean ari direla erabiltzen, besteak beste ikasleek ere ez dutelako ez ohiturarik, eta eskolek ez dituztelako ere bakoitzarentzat ordenagailu bat, eta gauza guzti horiek. Eta ia hirugarren, laugarren mailatik gora, ba, batzuk ari dira informatikako gelan edo, binaka jarrita ordenagailuan eta ikasleak binaka jarrita eta azte kolasten, eta bai, hirugarren zikloan ja, bosgarren zigarren mailan hor bai, ari dira, esperientzia gehiago egiten behar bada, ba, bakoitza bere ordenagailuarekin eta beste modu batera. Bueno, hori dana, detalles, patxadas, prueba eginez, egiten dugu, mintegietan, bueno, pues zailtasunak antzekoak izaten direnez, ba, guk hau horrela konpondu dugu, guk horrela erabiltzen dugu, besteena entzunda, ba, beti aurrera egiten dugu eta hobeto egiten dugu erabilera. Eta gero daude beste material batzuk, PDF modukoa direna, baina bertan idatzi egin daitezkenak. Idatzi edo argazkia sartu, edo marrazkia sartu, hauek lehen paperean zei, paperezkoa zian, oain hauek ere digitalean ordenagailuan pantailan egin daitezke. Guztion artean bat bete, talde txotka bat bete, edo norbera berea bete, adina ikasleen adinaren arabera. Ikusten duzue, alako itxura dute, eta dira ariketatxo batzuk, jolasekin, materialekin, erabili ondoren, material horiek erabili ondoren, gelan eztabaidatu, hausnartu, ozenki egin landu ondoren, ba, norberaren, norbera barneratzeko eta hausnarketa egiteko eta gogoratzeko, pues, ariketa batzu dira egiten direna. Bueno, berdin dago beste kuaderno bat, horrelako beste kuaderno bat, familiekin egiteko. Hau da, eskolan egiten duten hori, etxean, etxekoekin egiteko beste kuadernotxo badago. Eta berdin egiten da bete eta horrela. Bueno, orduan, nola da kontua? Kontua da egiten ditugula jardunaldi batzuk, hau bezalakoa hiru hilabete bakoitzaren hasieran, eta hemen gaia izango da orokorra. Ez gara sartuko materialetan, unitateetan, izango da gehiago eskidetza. Eskidetza orokorrean. Berdin lehengo mailan banago, hirugarrenean edo seigarrenean, interesantea izan daitekeen zerbait. Zertaz konturatu behar naiz, zer behatu behar dut, nola egin behaketa hori, nola ari dira lantzen beste toki batean. Bueno, norbera pizkat, azkenean hau begirada kontua da, eta norberaren begirada hori pizkat lantzea izango litzake jardunaldien helburua. Ta gero dituguna dira mintegiak, eta hor bai, ja,
mailaz maila, LH bat, LH bi, LH iru, mailaz maila, hor, iru hilabete bakoitzean, ba, aurten egiten dugunean lehengo mintegia izango da, a ber, iru hilabete honetan unitatea da lehengo unitatea edo laugarrena. Lehengo mailan banago, izango da lehengoa, bigarren mailan banago, izango da laugarrena. Kaso bakoitzean, zer da unitate hori, zein da gaia, zer da begiratu talandu nahi dana, ze materialak, eta ja, hor bai, material bakoitza banan, zabaldu, jolastu, ordenagailua ekarri behar da, bakoitzak ekarri behar du bere ordenagailua, konektatze ditu ordenagailu guztiak, eta umia bezala jolastu ditu. Oso ondo. Eta gero, ja bakoitza, bere umeekin, bere ikasleekin, eskolan, eta bar. Hori orduan, hiru hilabetero izaten da, egiten dugu zea. Bueno, onaino, gero nahi baduzu zerbait gehiago galdetu, momentuak egongo dira goiz osoan zehar, informazio gehiago emateko. Deskanso bat egingo dugu ordu erdikoa, batean batek, zeo zer zehatza nahi badu programari buruz gehiago, edo izena eman, edo zer gauza galdetu, bueno, ba, gu hemen geratuko gara, bai Xoko Dorleta eta ni, hemen atean erori, arrera egiten egon direnak eta neu, eta edo zer zalantzarekin, esan argituko dugu, eta horretarako gaude. Azken, zea bat, komentario txiki bat, ikusten dituzue logoak, beti direla zati bat gorria edo grisa, eta desberdintasuna, ero desberdinkeriak sortzen duen mundua, sortzen duen egoera, sortzen duen negarra, adierazten duna, nahiko da gor erdian, eta gero beste aldean berdez, ba, berdintasuna, eta tratu honak, eta elkar ondo zaintzea eta guzti hori adierazten duna. Nahiko dago hor erdian nolabait adierazi nahian ziklo guztietan zer egin nahi da. Nahi da begiratu daukaguna, aztertu eta ikusi zerbait aldatu dezakegun eta zerbait hori aldatuz, hobeto bizi gaitezken danok, berdintasunez, errespetuz, indarkeri gabe, tratu honak emonez, elkar zaintzen eta bar. Eta hori planteatzen dute material guztiek. Zer dago, aztertu dezagun dagoena, berdintasunen ikuspuntutik noski. Zer egiten gaitu hor, min. Zer da txarra, zer da nahi ez duguna, zer da gustatzen ez zaiguna. Ze puntutxoak, eguneroko ze gauzak, ze hitzak, ze kinuak, ze... Bueno, zer egin dezakegu hori, berdea bilakatzeko. Berdin, desberdinkeri horiek alde batera utzi eta berdintasuna... berdintasunez egiteko eta hobeto egoteko danok. Eguneroko gauzetan, gure gelan, gure eskolan, gure patioan, gure tokian, gure etxean, etxekoekin, bueno, hortik doa, edo hori da, helburua. Materialak, nahiko noren programaren materialak, hortarako tresna. Hasieran esan dudan bezala. Nahi badezue, esaten dute, egunean zehar, edozein galdera, honi buruz, eta zeo zer zehatza nahi baduzu eskolaren batek edo bestek, ordu erdiko atxeden hori aprobetxatu dezakegu argitzeko. Lehengo mintegia 9an hasiko da, eta hori izango da orokorra teknikoa nolabait. Hau da, iaz programa lantzen ari zirenek, badakite webean nun sartu, nola konektatu, batzutan eskoletan arazoak egoten dira konexio horrekin, zer egin behar dan, zer ez dan egin behar, nola, bueno, hori dana, nolabait berrientzat, ero iaz materiala eta erabiletzuen irakaslentzat bereziki izango da mintegi hori. Hori dana lantzeko eta ikusteko. Orokorra, edozein mailakoak zaretela, lehengo maila bigarren, hirugarren, laugarren berdin du, azkenean nun sartu, nola sartu, hau gertatzen badaz egiten dugu, hori dana azaltzeko urriaren 9an izango da. Eta gero ia hortik aurrera daude mintegiaia mailaz maila. Hori dana, dago azalduta karpetan. Hemen gaurko programa dago, baina mintegi horien programa ere hemen dago. Eta baita ere jasartu dizuegu, ikasturte osoan zehar, aurre ikusten ditugun, ikasturte osoan zehar, aurre ikusten ditugun, mintegiak, jardunaldiak, ze egunetan gutxi gora bera, jakiteko eta pizkat baloratzeko, kontutan hartzeko, data horiegia. Bale, nahiko informazioa gehiegi izatea, askotan txarra izaten da, eta igual hobe, poliki-poliki, eta behar dezuen
heinean esan edo galdetu.